Horiako 9 esaldi jakintsuenetakoak. 1. Aberastasunik handiena gutxirekin kontentu bizitzen jakitea da. 2. Ezin dugu haizea aldatu, baina bai belak egokitu. 3. Ez dago biderik askatasunera, askatasuna da bidea. 4. Gaur hasten ez dena, inoiz ez da bihar amaituko. 5. Arriskurik gabe beldurra duen pertsonak, arrisku asmatuko du beldurra justifikatzeko. 6. Ez dago zintzotasuna bezain aberatsa den ondarerik. 7. Bakarrik dakit, ez dakidala ezer. 8. Jakintsuak ez du sekulan dakin guztia esaten, baina beti pentsatzen du esaten duen guztia. Eta 9. Pertsonak existentziaren sekretua handiena ez da bizitzean, baizik zertako bizi zaren jakitea. Gustatu bazaizu eman laikoa.